Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur maiatzaren 30 da astelena. Hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroak 9.688 euro jasoko ditu sexu indarkeriaren biktimei osoko arreta emateko 24 orduko zentrora bideratzeko. Nafarroko gobernuak azaroaren 18an hasi eta abenduaren 2an amaituko den 3. Euskaraldian parte hartzeko gonbidapena egin die entitatei. A15 autobia 2 noranzkoetan itxiko dute 4 gauetan maiatzaren 31tik ekainaren 3ra. Osasun bideak omenaldi egin die 2020an eta 2021an erretiro hartu duten Iruñeko osasun barrutiko lehen mailako arretako profesionalei. 2021eko abenduko eurite eta uholdek nekazal ekoizpenetan eragindako galeretarako 1 milioi bateko laguntzak deitu ditu nekazaritzak. Boneliren 5 arrano berri arranora iritsi dira Aquila Life proiektuari esker. Nafarroa 2. gaikako bilketa punta-puntako erkidegoen artean urtean biztanleko batez besteko 26,7 kilo bilduz. Estatuko batez bestekoa baino 7,9 gehiago. Navarra sumaren kudeaketa oso kezkagarria izan arren EH Bilduren ustez aurtengo Sanferminak inoizko onenak izango dira herritarrentzat. Zabalik da Zubiarte Euskaltegi publikoko matrikulazio epea. Aurren eta neraben 3. mailak Iruña adiskidetuagoa, seguruagoa eta iraunkorragoa eraikitzeko neurriak proposatu ditu. 400 persona baino gehiago bertaratu ziren ekozine zinemaldiak Iruñan programatutako emanaldietara. Mikel Urdangarin, Joseba Irazoki, Maite Larburu eta Peru Galbete arituko dira erraldoien txokoan ekainaren 2tik 23ra kantu eta hitza zikloaren barruan. Dona Mariak bere adinekoak omendu ditu malerreka egunean, ohiz arduratuko da datorren urtean jardunaldia antolatzeaz. Nafarroak 914.689,29 euro jasoko ditu sexu indarkeriaren biktimei osoko arreta emateko 24 orduko zentrora bideratzeko. Foru gobernuak laster aurkeztuko du zentroaren kokalekua eta funtzionamendua eta 2023rako martxan egongo da. Lehen lehendakari orde eta lehendakaritza berdintasun funtzio publiko eta barne kontseilaria Remirezek berdintasunerako konferentzi sektorialean parte hartu du Madrilen, berdintasuneko ministro Irene Monterok deitua. Bileran hainbat gai landu dira administrazio publikoen berdintasun politiketan aurrera egiteko. Adostu diren akordioen artean aipatzekoa da salerosketaren eta sexu esplotazioaren biktimentzako egiaztapen eredu bateratu bat onartzea eta edo emakumeen aurkako indarkeriaren biktima espainiarrak atzerrian lekualdatzeko eta itzultzeko protokoloak bertzea. Era berean 26,2 milioi euroko aurrekontu kreditua banatzeko irizpideak onartu dira. Autonomia erkidegoek sexu indarkeriaren biktimei 24 orduko arreta integraleko zentroak sortu ahal izan ditzaten. Berreskuratze, eraldaketa eta erresilientzia planaren esparruan. Zehazki foru komunitateak 914.688 euroko inbertsioa izango du 2022an, 2021an erabili ziren 383.013 euroi gehituta. Nafarroko gobernuak laster aurkeztuko du foru komunitateko zentroaren kokapena eta funtzionamendua eta 2023rako erabilgarri egongo da. Sexu indarkeriaren biktimei 24 orduz arreta integrala emateko zentroek 16 urtetik gorako emakumeak artatuko dituzte. Sexu indarkeriaren biktimak eta biziraun dutenak, bai indarkeria duela gutxi gertatu bada, bai iraganean. Hoiek eskuratzeko ez da beharrezko izango salaketa bat jartzea eta ikuspegia biktima eta biziraun duena izango ditu ardatz. Zentro horietako lana haien eskaera, denbora eta beharretara egokituko da eta zentroko profesionalek prestakuntza espezializatua izango dute generoan, giza eskubideetan, intersekzionalitatean, emakumeen aurkako indarkerian, sexu indarkerian, trauman, krisian eta larrialdian.
Nafarroako gobernuak azaroaren 18an hasi eta abenduaren 2an amaituko den 3. Euskaraldian parte hartzeko gonbidapena egin die entitatei. Euskararen erabilera sustatzeko ekimen honetan parte hartu nahi duten erakundeentzako izen emateak zabalik daude. Euskaraldian lehenengo edizioan parte hartu genuen individual. Nafarroko gobernuko herritarrekiko harremanetako departamentoak Euskara Bidea, Euskararen Nafarroko Institutuaren bidez, eta Euskaltzaleen topaguneak Euskaraldiaren 3. edizioan euskeraz eroso aritzeko guneak sortzeko deia egin diete era guztietako entitatei. 6 hilabete barru izanen da ekimena eta 2022ko azaroaren 18an hasi eta abenduaren 2an amaituko da 3. edizioa. Belarri prestak, ahobiziak eta ariguneak izanen ditu protagonista. Ana Ollo herritarrekiko harremanetako kontseilariak Nafarroko gobernua ordezkatuz eta Oskar Zapatak Euskaltzaleen topagunearen izenean entitaten izen ematen irekiera aurkeztu dute Nafarroko Errege Artxibo Nagusian eta parte hartzeko formatoa simplifikatu dute. Euskaraldiaren 2. edizioan ariguneak sortu eta izena eman zuten entitatek beraien parte hartzea berretsi beharko dute ariguneak.euskaraldia.eus webgunean. Lehenengoz izena emango dutenek ere helbide bera erabili ahal izango dute. Aurtengo edizioaren aurkezpenean era guztietako eragileak ere izanen dira eta Nafarroko gobernuko kideak ala nola garapen ekonomiko, enpresarialako departamentua, landa garapena, ingurumen departamentua eta osasun bidea Nafarroko osasun zerbitzuko ordezkariak bertzea bertze. 2020ko 2. edizioan bezala parte hartzen duten entitaten funtzio nagusia guneak sortzea da parte hartzaileek euskera erabili ahal izan dezaten. Espazio horiek arigune izendatzen dira. Pandemia bete-betean milaka entitatek ariguneak sortu ondoren, euskerarentzako espazio berriak sortu eta ariguneak areagotzeko helburua dute aurten Euskaraldiaren sustatzaileek. Proposamena enpresa, erakunde, elkarte, fundazio, klub, talde eta era guztietako entitate antolatuei luzatu zaie. Beste behin ere, era berean, herritar norbanakoek irailaren 28tik aintzinera ahobizi edo belarri pres roletan izen emateko edo parte hartzeko berresteko aukera izango dute. A15 autobia 2 noranzkoetan itxiko dute 4 gauetan, maiatzaren 31tik ekainaren 3ra. Aste honetan, maiatzaren 31tik asteartetik ekainaren 3ra ostirala bitarte, A15 autobia erabat itxita egonen da 2 noranzkoetan, gaueko 10etatik goizeko 6tara. 4 gau horietan tunelen barneko instalazioak mantentzeko eta eguneratzeko lanak egin behar dira. Gipuzkoako Foru Aldundiaren arabera, trafikoan doaingo noranzkoan Berastegiko lotunean itxiko dute eta Iruñeko noranzkoan aldiz Sorabilako lotunean. Osasunbideak omenaldia egin die 2020an eta 2021an erretiro hartu duten Iruñeko osasun barrutiko lehen mailako arretako profesionalei. Santos Indurain kontseilariak bere bizitza profesionalean medikuntza, pediatria, gizarte lana, administrazioa eta erizaintza arloetan besteak beste egin duten lana eskertu du. Santos Indurain osasun departamentuko kontseilariak osasun bidean Nafarroko osasun zerbitzuak 2020 eta 2021 urteetan erretiroa hartu duten Iruñeko arloko lehen mailako arretako profesionalei eskaini dien omenaldian parte hartu dute. Guztira 92 profesional erretiratu dira azken 2 urte hauetan eta horietatik 50% inguru medikuntza, erizaintza 30%, administrazioa, pediatria, gizarte lana, fisioterapia, erizaintzako zainketetako teknikariak, zeladoreak eta zerbitzu anitzak dira. Iruñeko Konde Olibet osasun zentroan egin den ekitaldian Indurainek kontseilariak esker on adierazi die omenduei beren bizitza profesionalean zehar egin duten lanagatik. Bereziki pandemiaren azken 2 urte hauetan froga gogorra izan baita, bereziki haientzat lehen mailako arretako profesionalentzat. Koronavirusak eragin handia izan du osasun sisteman oro har, baina bereziki pandemian zehar funtsesko papera izan duen lehen mailako arretan kontseilariak azpimarratu duenez. 2021ko abenduko eurite eta uholdeek nekazal ekoizpenetan eragindako galeretako 1.000.000 laguntzak deitu ditu nekazaritzak.
Eskaerak aurkezteko epea zabalik dago. Landa garapeneko eta ingurumeneko departamentuak €1.000.000 laguntzak deitu ditu 2021ko abenduko Eurite eta Uholdek nekazaritza ekoizpenetan eragindako galeretarako eta landu ezin izateagatik lortu gabeko irabazietarako. Laguntza horiek sinatutako aseguru polizen konpentsazioen subsidiarioak eta osagarriak izango dira, bai eta estatuan edo Europar Batasunean egon daitezken beste laguntza batzuenak ere. Eta izaera duten nekazaritzako ustiategi txiki eta ertainen titularrentzat izango dira. Bermetik kanpo zeudenean kalteak jasan dituzten nekazaritzako ekoizpen aseguruetan izandako galeretarako laguntzak Agroseguro S.A. enpresak egindako kalten tasazioko datuen arabera zehaztuko dira. Bermealdiaren barruan egonez gero nekazaritzatik jasotako kalte ordainari dagokiona izango da zenbatekoa. Boneliren 5 arrano berri Nafarroara iritsi dira Aquila Alive proiektuari esker. Europako harraparirik mehatxatuenetako bat den espezie hori berreskuratzea helburu duen proiektuaren azken urtea da hau. Boneliren 4 eta arrano bat Nafarrora iritsi dira Aquila Life proiektuari esker. Aurtengo irailean amaituko da proiektua eta espezie hori berreskuratzea du helburu. Europako harraparirik mehatxunetako baita. Aurten oilaskoek jatorri ezberdina dute, arra Mun izena duena. Kordobatik dator eta 56 egun ditu. Granadatik etorritakoa 2 eme daude, 58 eta 59 egunekoak, Gerezi eta Sarbil izenekoak urren ez urren. Mallorkako eme bat 62 egunekoa eta Garras izenekoa, eta azkenik eme bat Gatibutasunean hazitakoa 59 egunekoa. Grefaren instalazioetan hau da, rehabilitazio taldea Etxauri eta Artaunan. Aleen pisua adinaren eta sexualen arabera kilo eta erdi eta 2 kilo artekoa da. Oilaskoak Grefaren instalaziotik atera ziren. Grefa proiektuaren bazkidea da eta oilaskoen banaketa koordinatzen du parte hartzaileen artean. Bonelli arranoren bosaleak kaiola jakin edo landa hazkuntza teknikarekin aklimatatzen dira askatu arte eta horrekin berriz sartzeko gunean bertan dagoen esparru batera igarotzen dira. Bertan aste batzuk egongo dira eta bertan amaituko dute garapena natura ingurunera itzuli aurretik. Nafarroa bilgarrien gaikako bilketan punta-puntako erkidegoen artean urtean biztanleko batez beste 26,7 kilogramo bilduz, estatuko batez besteko baino 7,9 gehiago. Datuak gaur jakinarazi dira ontziei buruzko lehenengo jardunaldi teknikoan, bertan izan dira Bernardo Ziriza hondakinen partzuergoko presidentea, Belen Zerdan Herribera Goitiko mankomunitateko presidentea eta Ekoenbeseko ordezkariak. Nafarroa punta-puntako erkidegoen artean dago, ontzien gaikako bilketan urtean biztanleko bataz besteko 26,7 kilo bilduz, estatuko batez bestekoa baino 7,9 gehiago. Datuak jakinarazi da Faltzesko gizartetxean egin den ontziei buruzko lehenbiziko jardunaldi teknikoan. Bertan izan dira Ziriza hondakinen partzuergoko presidentea Belen Zerdan, Herribera Goitiko mankomunitateko presidentea Miguel Ángel Arrastio, Herribera Goitiko mankomunitateko gerentea eta Fernando Blázquez Ekoenbeseko iparraldeko gerentea. Datu esanguratsuenen artean edukiontzi horiek azken 5 urteetan erregistratu duen hondakinen gorakada nabarmentzen da 28,8 baita. Edukiontzi urdinaren kasuan berriz 10,4 egin du eta birziklatzeari dagokionez postu altuenak dituzten eskualden artean dago Nafarroa. Jardunaldiari esker herritarrek edukiontzi horian utzitako ontzien bilketaren kudeaketaren indarguneak eta ahulguneak ezagutu aldira. Gainera ontziak sailkatzeko plantan egindako aldaketak jakinarazi dira, bait eta Moratieleko instalazioetan etorkizunean egin beharreko inbertsio planak ere. Navarra Sumaren kudeaketa oso kezkagarria izan arren, EH Bilduren ustez aurtengo Sanferminak inoizko onenak izango dira herritarrentzat. EH Bilduren ustez iruindarrak dira Sanfermin besta hauek munduko onenak bihurtzen dituztenak. Gobernu taldearen fiaskoak arte txarrak eta porrotak alde batera utziz Sanferminak berezkoak berriz ere sentituko dituztela, uste du talde subiranistak. Iruindarrei historiako jairiko onenak oparitu
zizkiutela eskatzen diegu, haiei lagundu eta babes emateko EH Bilduk euneko parte hartzea izango du. Esaldi horrekin labur bildu zuen Joseba Asironek EH Bilduk Iruñeko udalean duen bozeramaileak. EH Bilduk egindako prentsaurrekoaren helburua, bertan kezka handia agertu du Enrique Maia alkateak eta Navarra Suma koalizioak jaia prestatzeko egiten ari diren kudeaketagatik. Hala eta guztiz ere oraindik badago denbora gauzak zuzentzeko borondaterik baldin badago zioen. Bozeramaileak abertzaleak Maider Beloki eta Eba Aranguren zinegotiekin batera egin du agerraldia eta San Ferminak herritarrentzat direla azpimarratu eta gero esan du EH Bildurentzat oso gai serioa, garrantzitsua eta delikatua direla. Asironek salatu duenez modu jarraituan eta oso zakarrean erabili ditu San Ferminak Maia jaunak, bere udal kudeaketa negargarria ezkutatzeko, baita bere eskandaloak estaltzen saiatzeko. Bi irakurketa argi ditu, hiriaren nortasun ikur horekiko errespetu falta eta jokabide horrek izan ditzaken albo ondoriotakiko erantzunkizuna eza. Inoiz ikusi gabeko eta ikusi gabeko jarraituko duen kontzertu faltak eragindako frustrazioa. Txupinazorako persona bereixiaren aukeraketa parte hartzea kenduz eta bar. Baina larria da zergatik egiten duten hau, porrotak eta eskandaloak ezkutatzeko Asironek azaldu duenez. Zabalik da Zubiarte Euskaltegi Publikoko matrikulazio epea. Helduentzako euskara ikastaroetan izena emateko aukere ekainaren 16an amaituko da. Hezkuntza Departamentuak 2022-2023 ikasturterako uharteko Zubiarte Euskaltegi Publikoak helduek euskara ikasteko ikastaroetan izena emateko epea eman du ezagutzera. Interesa duten personek maiatzako 26tik ekainaren 16 bitartean izango dute eskaera egiteko aukera. Euskara helburu lemapean, euskaltegian maila guztietako ikastaroak eskainiko ditu A1, A2, B1, BB, C1, zein EGA eta C1 mailako azterketak prestatzeko ikastaro bereziak. Naiz B2 mailan mintzamena lantzeko berariazko ikastaroa. Hoiek guztiak modu presentzialean, online, zein autoikasketa moduan egin daitezke goizez, arratsaldez, zein gaueko txandetan. Unibertsitatekoak ez diren irakasleek ikastaro hauek egin ahalko dituzte eskola ordutegitik kanpo eta doainik Hezkuntza Departamentuko prestakuntza planaren parte baitira. Informazio osoa euskaltegiaren web orrian, izen ematea online egingo da, modu presentzialean egin nahi izanez gero, 848431010 telefonoa deitu behar da, hitzordu eskatzeko edo euskaltegiko postara idatziz. Haurren eta nerabeen 3. mailak Iruñea dizkidetsuagoa, seguruagoa eta iraunkorragoa eraikitzeko neurriak proposatu ditu. Ziudadelako Armen aretoan bildu dira udal arduradunak eta haurren ordezkariak. Haur eta nerabeen mailak hainbat proposamen eta iradokizun egin ditu Iruña hiri lagunkoiagoa, iraunkorragoa eta seguruagoa izan dadin. Garapen iraunkorreko helburuen ildotik. Maria Caballero Gizarte Zerbitzuetako Gizarte Ekintza eta Kiroleko zinegotzi delegatua izan da udaletako arduradunen eta haurren ordezkarien arteko 3. topaketa horren buru. Hitzordura 21 haur eta nerabe hurbildu dira, Iruñako 14 auzoetako haurren eta neraben ordezkari gisa. Eskola ordezkari horiek 2021ean aukeratu ziren coworkisen udal jardueretan parte hartu zutenen artean egindako bozketen bidez. 18 urtetik berako 900 haur baino gehiago joaten dira hoietara. Hiria haurtzaroarekiko begiratsunagoa, zainduagoa eta lagunkoaiagoa izan dadin, neurriak proposatzeko talde lanetik hainbat iradokizun sortu dira. Hala nola, Iturramako parke bateko zakarrontzien gainean, zigarrokinetarako hautsontzia jartzea. San Juango autobus geltoki baten ondoan bainu bat ezartzea gidariek hoiek erabili ahal izateko. Hiriko hainbat tokitan, pipikan berriak sortzea edo etxe bakoitzeko hainbat lekutan loreak landatzea besteak beste. 400 pertsona baino gehiago bertaratu ziren Ekozine zinemaldiak Iruñean programatutako emanaldietara. Golen Baionan proiektatutako 4 lanetik 2 Opir eta La Senda del Pastor sari bana lortu zuten jaialdiaren amaieran. Iruñeko Ekozine nazioarteko zinema eta ingurumen jaialdian 435 pertsona izan ziren.
Duela egun batzuk Zaragozan eman zitzaion amaiera Ekozineren 15. edizioari, eta bitxia bada ere Golen Baionan ikusitako 4 proposamenetako 2 saritu zituzten. Nazioarteko dokumentu luze honenaren Kamaleon saria jaso zuen eta La Senda del Pastor Espainiako dokumental luze honenaren saria. Duela 5 urtetik honat Iruñako udala jaialdia antolatzen laguntzen ari da udaberriko egutegian dagoeneko finkatuta dagoen zinearekin eta ingurumenarekin hitzordua duten emanaldietako batzuk hirira ekartzeko. Ekozinek bere sail ofiziala Iruñan ospatu zuen maiatzaren 16tik 19 bitartean. 4 saio hoietan dokumentalaren proiekzioaz gain publikoaren eta proiektuetako lanen ordezkarien arteko solasaldia egon zen. Gatazkak eta tensioa nagusi diren testuinguru globalaren jaialdi honek zinema gizarte eraldatzeko artetzat hartzera eta sentitzera hausnartzera eta antzestera gonbidatzen ditu. Sail ofizialean nazioarteko jatorria zuten dokumentalak lehiatzen ziren munduko egoerei, gatazkei, ekimenei eta ekintzei buruzkoak. OPIR, Frantzia, Papua Ginea Berria, Erresuma Batua, bizitzaren, lurraren eta kulturaren aldeko iraultza indigena baten historia kontatzen du munduko naziorik gaztena sortzeko bidea eraikiz Bugabilen, Papua Ginea Berrian. Espainiako artzainen bideak bere aldetik aintzinako lanbide baten tradizioa erakusten zuen artzainaren kasua gaur egun lanbide horretan diharduten belaunaldi ezberdinetako emakume eta gizonen bitartez. Mikel Urdangarin, Joseba Irazoki, Maite Larburu eta Peru Galbete arituko dira erraldoien txokoan ekainaren 2tik 23 kantu eta hitza zikloaren barruan. Euskarazko formatu txikiko kontzertu horiek ostegunetan izanen dira, arratsaldeko 8 eta sarrera librea izanen da aldez aurretik gonbidapena hartuta. 4 kontzertuk ekainaren 2tik 23 bitarteko ostegunetan osatzen dute kantu eta hitza zikloaren bertze edizio bat, eta haren barruan formatu txikiko musika emanaldiak eginen dira erraldoien txokoan. Mikel Urdangarin, Joseba Irazoki eta lagunak Maite Larburu eta Peru Galbete eta gu izanen dira Iruñako ekaineko kultura agendan jada finkatuta dagoen zikloaren protagonistak. Emanaldi guztiak arratsaldeko 8 hasiko dira eta sarrera librea da, hasi baino ordubete lehenagotik gonbidapena hartuta. Dona Mariak bere adinekoak omendu ditu Malerreka egunean. Oiz arduratuko da datorren urtean jardunaldia antolatzeaz. Unkituta Natalia Rekarte Donamariko alkateak ireki zuen Malerrekaren eguna Dona Marian. Herriko nagusiei omenaldi egin zien, jada hemen ez daudenentzako oroitzapen berezi batekin. Ezkurraren lekuko hartu zuenetik 3 urte igaro ondoren eta pandemiaren ondorioz azken biek besta antolatu ezinek, Malerreka osoko bizilagunei harrera egin zieten egun osoan zehar hainbat jarduerarekin. Aitorri Barra Jalisco komenduak aurkeztu zituen eta haien bizitzaren zertzalada batzuk eman zituen, 25 ziren baina batzuk ezin izan ziren joan. Eguna mendi martxa batekin hasi zen eta goizan artisauak eta dantzariak ez ziren falta izan gainera, buru handiak hasi ziren eta aizkora apustu bat ere eskaini zen. Plazan paellaian izan zen eta arratsaldean auspolariekin musika, jolasak eta aurrentzako tailerrak izan ziren frontoian. Buru handiak eta txokolatada bat. Iluntzean atera ziren Aurtiz, Itxuren eta Zubietako joaldunak. Oizek datorren urteko jardunaldiaren lekuko hartu zuen. Eguna afari herrikoi batekin eta musikarekin bukatu zen. Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko horregoteagatik eta bihar arte.